ospatu behar dugu gure mende urrena. 100 urte sortu zela. 1918-1919an sortu zela Euskaltzaindia. Orain dela 50 urte, 1978 urtean, Batusien Arantzazun Euskaltzain guztiak, zer egiteko, hain zuzen be, euskara batu horren ortografia Angelen hori kendu, alaz kendu. Zer ditugu eskuartean bata mendeurrenaren ospakizuna eta horrekin batera euskara batua onartu zeneko ospakizuna edo gogoratzea kontua. Esaten aldugu ospakizuna aldi berean ospakizunaz gain nolabait gogo eta egiteko unea ere bai eta aurrera begirako pausoak markatzeko ere aprobetxatuko dugu. Euskara batuak 50 urte bete ditu, eta horren inguruan gehiago jakin nahi genuelako, Euskaltzaindiak Nafarroa oinezekin bat egin du, eta Inigo Aritza ikastolara egindako bisita baliatuz, Sagrario Aleman eta Andres Inigorekin elkartu gara. Euskara estandarraren inguruan galdetzeaz aparte, Euskara batuaren osasunaz, egitekorik gelditzen ote den, euskararen etorkizunaz, eta halakoez galderak ere egin dizkiegu. Hizkuntza bat salbatu nahi baldin bada, nolabait normatibizatu behar da, nolabait arautu behar da eta nolabait batu behar da hori, ez? Hasieratik sumatzen da behar hori. Ez hori bakarra, lehenetik ere idazle batzuk eta iritzi batzuk izan ziren beharrezkoa zela hizkuntza guztiek egin duten pauso hori ematea. Gure idazle ezagunetara jotzea aski dugu, bertan hitz egiten zuten euskara asko dago, euskara bat baino gehiago dago, euskara bakarra da, baino aldi berean molde diferentetan hitz egiten da mintzatzen da. Eta beharra ikusten da idazteko Euskal Herri guztira iristeko batasun horren beharra edo. Euskaltzaindia sortzen denean ere sortzen duten horiek kezka hori hortzuten. Eta berehala bi euskaltzain izan ziren, nolabaiteko asmo horri segituz egin zutenak olako proposamen bat edo gero aurrera joan etzenak. Eta gero 50 hamarkada hortan ikustu berriz heldu zitzaiola. Eta noski behar hori ikusten da Euskaltzaindian eta ikusten da batez ere idazleen aldetik ere. Eta guzti horrek ekarri zuen euskara batuaren lehenengo pauso horiek ematea. Kontuan izan behar dugu, zegoenetan zegoen euskara, eta Nafarroan hori oso garbi daukagu. Ze igun horretan, 60ko hamarkada horretan, daturik baxuenak ditugu Nafarroan, ez dakit 100% iristen zen euskaldun euskaraz egiteren kopurua, eta gainera kontuan izan behar da, garai haietan, kopuru horren gehiengoa jende heldua zela zarraka. Eta orduan, transmisioa jaisten ari zen eta hori nabaritzen zen. Bi, estimua ere beratzi joan, eta estimua beratzi joan eta gaztelania indar gehiago hartzen. Eta orduan horri planteamendu bat egin zen, eta izan zen planteamendu hori nola aurre egin egoera honi. Eta orduan horre etorri zen nolabaiteko babesa diputazioaren aldetik, garai hartan, eta horrekin batera hasi zen gero ikastolen mugimendua. Eta 75ean uste dut irakizela Iruña lebiziko ikastola, gero Laizter hasi ziren besteak, hemen Olatzagutian, 79an eta ondotik besteak. Orduan, kontua da, hori, pausu hori eman da gero, ze euskara erabili behar dugu, ze euskara erakutsi behar da, ze euskara behar dugu euskaldunen gure artean ulertzeko. Eta orduan horre etorri zen, pauso garrantzitsu hori 78an hartu zen hau da. Euskara batua, elkartu bat behar dugu, hizkuntza formaletarako, horrek ez du esan gero hitz egiterakoan eta errespetatzea tokian tokiko formak eta modua. Bat jende eta hainbat estruktura momentu horretan euskararen arloan lanean ari zirenak elkartu zirela proiektu horretan. Orduan beti aipatzen dugu Koldo Mitxelena aita bezala, nik esanen nuke bi aita ditugula eta ama batzuk ere izan ziren naiz eta izen horiek askotan gutxiago agertzen diren, ez da, baina hor zeuden. Baina egia da bereziki aldizkarietan idazten ari zen jendea eta noski euskaltzainak izan zirela hori aurrera eramantzuten. Hemen badugu lekuko bat, Jose Mari Satrustegi, ordurako euskaltzaina zen,
gauza asko baditu horri buruz komentatuak, eta bada anekdota bat oso polita, kontatzen ziguna, honitzen gaina idatzia utzi zuen, zendu baino urte bat lehenago edo horrela argitaratu zuen. Eta berak esaten zuen, hau, Madrileko ministeritza, frankismoa garaian, oraindik, 77an, etorri zela, deitu omen zuen ministeritzako funtzionario batek euskaltzain burua, eta orduan Manuel Lekuona zen euskaltzain burua. Eta garen omen zion, urgentziazko kontu bategatik egon nahi zuela euskaltzain diko berarekin edo ez den. Eta Jose Marik horra aipatzen du, bilera horretara joan zirela, Manuel Lekuona euskaltzain burua, Koldo Mitxelena, Jose Mari Satrustegi, eta uste dut laugarrena Bilasante izan zela. Eta bilera batean egon omen ziren egun osoa bilduak kontu honetaz hitz egiten. Eta orduan hor ohartarazi omen zieten. Begira, frankismoa emaitzen denean, euskara eta gainerako Espainiako gainerako hizkuntzak ere ofizialak izango dira, gaztelania bezala, hori pentsatzeko da izanen dela. Eta momentu hori izan denean, nola garatuko da? Zer erakutsiko da? Nola erakutsiko da? Nok prestatuko ditu testuak? Jakinik ze sakabanatua dagoen euskalkietan eta herrian herriko eta tokian tokiko hizkeretan. Hori batu behar da. Hizkuntza salbatu nahi baldin bada, eta salbatu nahiko duzuen dudarik gabe euskara, ezta? Orduan pauso hori eman behar da. Eta Jose Marik bete erraten du, erabakagarria izan zela, eta orduan bilera hartatik ateratzerakoan, Manuel Lekuonak esan ziola Koldo Mitxeleneri. Koldo, berabitzen autoritatea benetakoa, Koldo hartzazu zure gai hau eta guazen pauso ematera. Baina ez dut erran nahi, horrek bakarrik bultzatu zuela Arantzazuko, hori lehendik ere prestatu, izan zen pausu bat gehiago, Jose Marinen erranetan, bide hori hartzeko eta handik urte batera izan zen, biltzarra. Jose Marik ez zuen iratzen, eta ibili izango zen antzuen bezala, ara iristeko, antzen zuela joate azpeita inarraz, ez? Eta hasita iritzi omen zen, baina erabaki garrantziosu hori, Jose Marik badakizu nolakoa zen, bizia zen, argia, eta bazekien zer egin behar zen, eta orduan berak esaten zuen Koldo Mitxelenak erabaki hori hartu zen bilera horretan, berari esan ziola, Jose Mari, zuk moderatu behar duzu bilera. Eta hala izan zen. Lana egin zuten arau horiek edo lehenbiziko oinarri horiek jartzen, eta Satrustegi izan zen horietako bat, baina gero hori zabaltzen ere nahita nahiezkoa zen euskararen arloan lanean ari ziren guzi horien lana, eta tartean esango nuke indarra handia hartu zuela alfabetatzeak. Eta hor, gogoan izan behar dugu, Satrustegik egin zuen lana, alfabetatze taldeak antolatzen saiatu zen Nafarroan, eta sortu ziren lehenbiziko gau eskolak alfabetatzea zutenak helburu, euskalduntzea gero etorri zen. Eta Satrustegi hor aktibo importantea izan zen noski. Nik beti ikusten nuen alde zegoela, esaten zuen, pauso handia izan zela, eta beti horren alde ikusi nuen, eta berak ere, bere idatziak ikusten baldin baditugu, berak ere bilakaera hori egin zuen. Hartzen baldin baditugu, bere lehenbiziko idatziak, adibidez, Príncipe de Viana aldizkarian hainbeste artikulu idatzi zituen, lehenbizikoetatik azkenekoetara izugarrizko aldea dago, hau da, berak bere burua ere egokitu behar izan zuen, mundu guztiak bezala, eta horretan beti aurrera egin zuen. Egia da, batasun horren inguruan kezkak ere bazirela, batzuk esaten zuten, baina hau honek hau ez da naturala, naturaltasuna galduko du, olako kezkak baziren, eta gero atxea gora bera hegoaldean, baina iparraldean aipatu zuten lehengo egunean isaren inguruan ere kezka franko izan zutela, ez? Xe hori nola idatzi behar zuten eta horrela. Orduan, kezkak bazeuden. Erdibide bat edo aurkitu behar zen, eta uste dut gauzaiek ongi egin direla eta gaur egun hori, gaur egun aspaldizkoa gainditua dagoela, arazo hori. Euskararen arloan aktiboenak ziren personak, hain zuzen ere oso arduratsu jokatu zutela Euskara Batuarekiko eta aurrera egin zutela. Eta kontra zeuden gehien zuenak, gero diferentziak izanen ziren alde zeudenen artean ere, baina kontra zeudenak behar bada ez ziren hain aktibo momentu horretan lanean, naiz eta izan zen talderen bat, lanean segitu zuena, bakoitza bere euskalkian, baina esan behar da, orokorrean onartua izan zela Euskara Batua, naiz eta kontrako horiek izan ziren. Eta gero bestetik horren arrimoan, esan behar da, nik gogoan dut adibidez Nafarroan, zenbait artikulu erderaz idatziak, euskaraz etzakitenek idatziak,
Atxea hori hartu zuten nolabait aitzaki euskararen kontra egiteko eta euskara batua hartu zuten kontra. Orduan hasi ziren Delburgo eta horrelako batzuk benetan euskara batuaren kontra hitz egiten, baina ez euskara batuaren kontra zeudelako, euskararen kontra zeudelako baizik. Gero izan ziren kongresu gehiago, handik 10 bat urtera egin zen Bergaran, beste izar esanguratsua, ezta? Eta hor erabaki zen ja ortografiaren barruan deklinabideak eta morfologia kontuak eta autolitura. Oinarriak jarri zirela batez ere idazteko eta esan behar da hizkuntza gutxik izanen dutela hain azkar egina batasun hori. Nik uste dut gero lehen esan bezala euskaltzale aktiboenak hortan sartu zirenez, horrekin lotu zirenez, oso laster zabaldu dela euskara batua. 50 urteen buruan gauden tokian egotean ere ustez izugarrizko pausoa izan da. Nik esango nuke gaur egun euskara idatzitik euskara ahozko euskarara edo ahozkora ere pasatu dela. Baina nik uste segitu behar dela lantzen eta beharrezkoa dela hizkuntza egokitzea arlo guztietara. Zorionez euskara gero eta arlo gehiagota sartzen ari da eta orduan egokitu behar da hizkuntza ere arlo desberdin horietara. Nik uste dut batuaren osasuna ona dela eta baina zaindu behar direla pixka bat desbideraketa batzuk. Nik uste dut batzutan ikusten direla desbideraketa batzuk. Ikusten dira behar bada toki batzuetan hitz egiten den moduan idazten gauzak eta hori ez dute, beste hizkuntzak ez dute egiten horrelako hori. Eta euskarako ez duke egin behar. Ez dira nahasi bat bi gauzak. Hizkuntza formala gauza bada eta gero hizkera arrunta hitz egiteko modua bereziki beste gauza bada. Baina hizkuntza guztiek dute horrela eta orduan denek errespetatzen dituzte eta guk ere bide hori hartu behar dugu. Ze euskararen osasuna behar dugu eduki, euskara gerorako prestutzi eta horrek bide hori dauka, duerik hizkuntza guztiak bezala. 50 urtean ikaragarrizko bidea egin du, baina batzutan beldur pixkat ematen du pausoak atzera eman nahien ikusten ote diren zenbait tokitan edo zenbait esparrutan edo eta ulertu behar dugu hizkuntza batek herri guztia batu behar duela eta orduan beharrezkoa dela euskara batu hori, beraz nik uste dut sanoa dela, baina oraindik bidea luzea duela, bide luzea egin du, baina oraindik falta du, eta euskara batuaren bizia edo osasuna nik uste dut euskaldunok egiten dugun eta euskararen beraren bizia dela eta horren osasuna dela azken batean ez. Euskalkiak ez badire osasuntsu, euskaldunak ez badugu euskaraz mintzatzen, ez euskara batua eta ez euskalkiak ez dira biziko. Ikusten baldin baditugu azkeneko datuak, ikusten da, 60ko hamarkada horretan, zenbat euskaldun ziren, 110 horrela ez, eta gainera ja harineko jendea. Orain, euskaldun gehiago ditugu beko gazteen artean, gehitu da, kopuru hori, euskaldunak dakitenak, deitz egiten dutenak, 113 eta bila da hor, baina gero ulertzen dutenekin ere, hor ja, 122 da, hau da, euskaraz ulertzeko gai direnak eta hitz egiten dutenak. Orduan, kopurua gora doa. Ziztu bizian? Ez doa ziztu bizian. Bere pausoa edo bere martxa darama, baina importantea da pixka bat gora apuntatzea. Zenbait eta baliabide gehiago izan. Orduan eta errazago izango dira lortzea. Lortuko balitz, Nafarroa osoan euskara ofiziala izateak, horrek ere emango lioke bultzada handi bat, eta hori ere beharrezkoa da gure ustez. Ze ondarea da, denen ondarea da, Nafarroako lurralde osoaren ondarea da, eta euskaldun edo Nafar bakoitzaren eta guztien eskubidea da, euskara jakitea. Orduan, pauso hori ere eman behar da, baina nik uste dut alderdi horretatik gora doala pixkanaka, baina hobetzen ari garela, baina asko geratzen da oraindik egiteko, baina hurrengoei utzi beharko diogu zerbait egiten, ezta? Egunen arabera batzutan pesimistagoak izaten garela uste dut guztiok, eta ni behintzat bai, eta beste batzutan ikusten dugu orduan pauso asko eman da,
Beraz, alde horri begiratuta, egin dugun horri begiratua, esaten dugu, hau egiteko gai gauza izan bagara, aurrera eginen dugu. Bestaldetik, lehen esan dudan bezala, aurreko urtetan Euskara Batuarekin hasi ginenean, Euskaltzaindia sortu zenean, kezkak baziren, eta oraindik kezka horiek zoritxarrez segitzen dute. Hau da, ez gaude salbaturik, egiteko asko dago, eta beraz, bi gauzak asko egin dugu, baina egiteko asko dugu, eta oraindik egoera larrian gaude. Nikotza, oinetan sentitzen dut,